Mende luzetan zehar eta gaur, badira urtero arbola bat botatzen duten euskaldunak. Honelaxe ospatzen dute udako solstizioa ekaina bukaera aldera. Zuhaitz bat hautatu, behera bota, eta plazaren erdian jartzen dute jaiaren epizentroan. Izan ere, arbola gauza asko da batera. Sustraia da eta iraupena ere bai. Etxea egin dezakegu berarekin. Aita babeslea da, baita ama elikatzailea ere aldi berean. Industriondoko euskal gizarte aurreratuan, oraindik badira antzeko ohiturak, beste garai batzuetako oihartzunak ekartzen dizkigutenak. Gaur ez bezala, orduan natura izaten zen gizakiaren jokaleku bakarra. Baina euskaldunen zuhaitz simbolikoena Gernikako aritza da jakina. Arbola honen aurrekarien itzalera biltzen ziren euskal agintariak eta hementxe egiten zieten men euskal foruei Gaztelako erregeek ere. Gaur, bisita leku da Gernikako arbola, aldi berean nostalgia eta itxaropena eragiten dituen zerbait. Shelter eta etxea. Babesa eta aterpea, ez dira nola halako tituluak. Gernika mundu guztian da ezaguna hiri martiri gisara. Garrantzi handiko eskultura hauen ondoan, arbola zaharretik hurbil, bada oroitarri bat hizkuntzalari alemaniar bati eskainia. Humboldteko Guillermo da, Humboldt baroia, estatu gizon alemaniar jakintsu bat, Berlingo Unibertsitateko sortzaileetakoa eta 19. mendeko intelektual eraginkorrenetakoa izandakoa. Europako hizkuntza zaharrenen nondik norakoak aztertzeko garaian, euskara aztertu beharko zuela ikusi zuen berehala. Baina ez da bakarra izan hala ere, euskararen jatorri eta balizko aideen ezagutzak mundu guztiko hizkuntzalariak hitzikatu izan ditu historian zehar. Gaur egunean erabiltzen diren hizkuntza europar guztiak bi talde nagusiren ondorio dira. Bi talde horiek, laku handiak balira bezala, kontinentearen azalera guztia betetzen dute. Gehienak hizkuntza indoeuroparren artekoak dira. Hizkuntza germanikoak esaterako. Alemana, ingelesa, daniera edo suediera. Hizkuntza helenikoak grezierarekin. Latinaren ondorengo diren erromanikoak, espainiera, frantsesa, portugalera, italiera, oksitanera, katalanera, galegoa edo errumaniera. Hizkuntza eslaboak, errusiera, poloniera, txekiera, eslovakiera, esloveniera eta kroaziera. Baltikoko hizkuntzak, letoniera eta lituaniera. Albaniera eta armeniera ere bai. Hizkuntza zeltikoak, bretoiera, eskoziera, galesa, Irlandako gaelikoa, denek dute sorburu bera, indoeuroparra. Hizkuntza apur batzuk dira salbuespen, ungariera, estoniera, suomia eta laponiera beste batzuen artean. Hizkuntza fino-ugrioak deitzen direnen tartekoak dira. Bi familia handi hauek, indoeuroparrak eta fino-ugrioak estaltzen dute egungo azalera europar guztia, hainbeste jatorri desberdineko hizkuntzak biltzen dituen Kaukasoa kontutan hartzen ezpada jakina.
Bada baina, aiderik ezagutzen etzaion hizkuntza bat, aipatutako bi talde handi hoietan inola ere sartzen ez dena. Geure hizkuntza da, euskara, Europako herri zahar garen euskaldunon mintzaira. Hementxe bizigara mende eta mendeetan zehar, Kantauriko itsasbazterrean, Bizkaiko golkoan, gaur Espainia eta Frantziako estatuenak diren lurretan. Euskararen enigmak hizkuntzalari eta zientzilari ugari erakarri izan du historian zehar. Hoietako bat izan zen Humboldt ere. Nondik dator gure hizkuntza? Litekeen alda bakarrik eta isolaturik sortu eta garatu izana besterekin harremanik izan gabetan, ala desagertutako familia ezezagun bateko partaide da. Jatorri ezezaguna duten beste hizkuntzetan gertatzen den bezala, gauza ziurrik ez dakigun bakoitzean, kontakizun magiko eta mitologizatzaileetarako joera dugu gizakiok. Euskararen inguruan ere, ugariak izan dira belaunaldiz belaunaldi entzun izan diren adierazpen fantastikoak, denak ere, jatorria eta isolamenduaren arrazoiak argitu nahian. Hoietakoa izan zen tubalismoa. Euskara Noe zaharraren iloba zen Tubalek Babeletik ekarri zuela esaten duena. Ez da ipuin bakarra hala ere, izan baita Adan eta Eba paradisuan euskaraz mintzo zirela esan duenik, edota Atlantidako biztanleek ere euskara ahotan erabiltzen zutela ziotenak. Erdiaroan, baina batez ere 16 eta 17 mendeetan oso edatua egon zen erromatarren iritsiera baino lehen euskara zela hizkuntza bakarra penintsula iberikoan. Jorge Maria Ribero Meneses idazlearen teoriak ez dituzte oso gogoko hartzen zientzialarien artean, baina berak ez du etxitzen, eta behin eta berriz dio euskara dela lehen gizakiarenetik hurbilen dagoen hizkuntza. Euskara eta Espainiako hijitoek hitz egiten duten kalo hizkuntza dira, jatorrizko giza hizkuntzatik gertuen daudenak. Hau da, hizkuntza bat hitz egiten hasi zen, hizkuntza hori aldatzen joan zen, eta gaurko hizkuntza guztiak orduko hartatik datoz. Jatorrizko hizkuntza hartatik gertuen daudenak, euskara eta kalo hizkuntzak dira, eta beste guztiak bi horietatik eratorri dira. Honako ondorioa atera nuen, soinu edo fonema zaharrenak, ba, za eta ga dira. Gainontzekoak hiru horietatik eratorri dira. Euskaraz bizia esan nahi duen biz hori B eta Z-arekin idatzia, latinezko bita formara igaro zen, bida esateko. Baina guztiak dira gauza berdina. Ze gertatu da? B izkia kendu eta V bat jarri diote, eta Z izkia T bihurtu da, bita. Zenbaezinak dira euskaldunon artean txertatzen joan zaizkigun teoria, iritzi eta usteak, baina ba ote dakigu ezer. Ba ez dakit. Hizkuntza zerra dela bai, baina jatorria iderik ez. Que puede ser que venga del Cáucaso. Baliteke Kaukasotik etorritakoa izatea, han baitago hitz berdinak dituen hizkuntza bat. Tienen palabras iguales. Arrakadak esaten dodaz, eta arrakadak esaten da behiz, goza bardena gaitik adibidez katalana. Hombre, ez dakit katalanatik datorren, bai... Arrastorik ere ez daukat. Munduko hizkuntza zaharrenetakoa bai da. Gainera hori, euskaltzaindiekoi galdetu beharko litzaieke, ez da? Lengua baskorun, lengua navarrorun, esan dabe beti, ez? Ez deko diaripez, uste dut Europa iparraldetik edo, baina ez dakit. Nik uste inork ez dakiela nondi atorren, baina hemengoa dela behintzat bai. Ez dakit ba, bertotik Euskal Herritik zigon da, ezta? Latinetik eta grekotik eratorritako hauek guztiak baino zarragoa da. Santima Mine eta hemen inguruko kobazuloetakoa. Patxi Alainak urtero koordinatzen du Euskararen jatorria izeneko elkarteak antolatzen duen kongresua. Badaukagu hizkuntza bat, Europako misterioa handinetakoa dena,
eta misteri izaten jarraitzen da. Izan da urte askotan, bada, eta etorkizunean ere izango da baldin eta zerbait egiten ez badugu, ez? Hor beste batek ere esaten zuen oso gauza bitxia, ez da? Oso harrigarri izango zela euskerak jarraitzea gaur egun hemen, baldin eta hemen bakarrik itxegin izan balitz. Baina oso izan balitz hizkuntza zabalduagoa antza handia Iberiarrekin, edo Mediterraneoko beste hizkuntzekin, edo Akitaniako hizkuntzekin, ja ez zen hain arraro izango. Hau da, hor egon zen hizkuntza bat, mintza terminologian eta arlo batzuetan konpartituko zutena hainbat hitz, hori esaten dute batzuek, euskara ez zela hizkuntza isolatua izan, kontrakoa, baizik, eta orduan hor ezen hain arraro izango, ez? Baina hala ere, bueno, gurea badauka meritoa, ez hizkuntza bera baizik eta zelan utzi diogun berari, ez? Batzuek esaten dute, euskarak berak eman dizaguzke hildoak edo aukerak ulertzeko galdutako hainbat hizkuntza Europan, ez? Eta orduan, utzi behar diogu eta ulertu behar dugu eta jorratu behar dugun bidea hor daukagu oso garrantzitsua delako. Ez bakarrik euskaldunontzat. Ogam deitzen zaio zeltarren antzinako idazkerari. Erdi Aroan garapen handia ezagutu zuen. Zuhaitzaren alfabeto zeltikoa ere deitu izan zaio. Izan ere, zuhaitzaren izena ematen baitzitzaion letra bakoitzari. Interpretazio ugari zituzten idazkun hauek, baina 1968an Henry Gite erromanistak euskararen formetako bat zirela esan zuen, naiz eta hizkuntzalariek ez duten horrelakorik bat ere sinisten. Inork ez du aidetasun hori onartzen. Berak gaizki kopiatu zituen idazkun piktoak eta euskara modernoa balira bezala itzultzen saiatu zen. Piktoa hizkuntza ez indo-europarra izan da ere, horrek ez du esan nahi euskara modernoa bezalakoa denik. Gauza berdina gertatu da Finlandieraren bidez itzultzeko egin diren ahaleginekin. Ehunka hizkuntza ez indo-europar izango ziren Europan, baina ez dute batak bestearekin lotura zertan edukirik. Hala dio zentzuak, baina zentzua aspergarri egia da zenbaitentzat. Zergatik sortzen da hainbeste teoria eta iritzi-miritzi gure hizkuntzaren inguruan? Zerk eragiten du hori? Euskara gaur hizkuntza modernoa da, garaietara egokitutakoa, bere hedabide, eskola eta unibertsitate propialekin, bere literaturarekin. Baina horregatik ez dio uzten ahal Pirinioaren bi aldetara eta Kantauri itsasertzean galzorian den hizkuntza txiki izateari. 800.000 lagunek baizik ez baitu hitz egiten. Gainera, hauek guztiak dira derrigorrez elebidun. Frantsesez edo gaztelaniaz, mugaren zein aldetara bizitzea egokitu zaien. Zerk kezkatzen ditu beraz mundu guztiko zientzilariak? Zergatik ematen diogu hainbesteko garrantzia geuk, euskaldunok, geure hizkuntzaren jatorriari? Zergatik esaten dugu horren maiz, Europako zaharrenetakoa dela? Hizkuntza bat, ezin da izan beste bat baino zaharragoa denik, gehienez ere izan daiteke hizkuntza bat zaharragoa dela leku batean. Lehenago hitz egin dela leku zehatz batean, baina zentzu absolutuan hizkuntza bat ez da beste bat baino zaharragoa. Azken batean hizkuntza guztiak aurreko egoera batetik datoz, eta orduan denak daude maila berean, nola izateko. Kontua da, eta diferentzia, kasu batzuetan ezagutzen dugula zein den aurreko egoera hori, adibide tipikoena da hizkuntza erromantzen kasuan, gaztelania, frantsesa eta bar, latina ezagutzen dugula, baina demagun euskararen kasuan ez dugu nolabait etiketa bat aurreko egoera horri deitzeko. Hizkuntzalariok ez dugu gustuko hizkuntza batzuk besteak baino misteriotsuago edo zaharragoak direla pentsatzea. Galeseko jendeari Europako hizkuntza zaharrena galesa dela gustatzen zaio esatea, baina hizkuntza guztiek dute aintzinakotasun berdina. Guztiak baitoaz denboran atzera eta atzera, lengoaiaren sorrera arte. Beraz, hizkuntza guztiak dira horretan berdinak. Salbuespen bakarra, esperantoa eta berrikitan asmatutako hizkuntza modernoak dira.
Hawaiiko Manoa Unibertsitateko Lyle Campbell irakaslea jakituna da Ameriketako hizkuntza indigenetan eta uralikoetan. Munduko adituenetakoa da hizkuntza isolatu kontutan eta hizkuntz konparaketaren metodologian. Hizkuntza isolatua senide ezagunik ez duen hizkuntza da. Beraz, isolatua dago hizkuntz familia batean bizirik eratzen den senide bakarra delako. Zehatz-mehatz esaterik ez dago, baina munduan 130 bat hizkuntza isolatu daude. Datu garrantzitsua da hau, jende asko hizkuntza isolatu gutxi batzuk baino ez direla geratzen uste duta. Euskara da ospetsuena, ainu eta burutsaski hizkuntzekin batera. Euskara hizkuntza isolatua eta seniderik gabekoa dela diogunean, familiaren batekin aidetua dagoenik ezin dugulako frogatu da. Baina horrek ez du esan nahi sekula familiarik izan ez duenik. Baliteke aspaldiko iragan batean, euskarak bizirauten asmatu ez eta desagertu diren senideak ukanarren bere familiatik bizirik irtendako bakarra izatea. Gainera, baliteke euskarak oraindik ez ezaguna zeikun senideren bat izatea, edo ez dakigula nola bilatu. Eusko-iberismoarena izan da teoria edatuena euskararen jatorria eta ahaideak adierazteko orduan. Jakintzu germaniarra izan zen ikuspegi hau irmoen defendatu zuenetakoa. Egia esatera, eusko-iberismoa izan da 16. mendetik ia gaur arte beste proposamen guztiei gailendu izan zaiena. Bide honen zaleek zioten, era batera edo bestera, egitura eta ahaidetasun harremanak daudela euskara eta iberieraren artean. Hizkuntza iberikoa gaurko Espainia eta Frantziako mugen barruko zonalde zabal batzuetan mintzatzen zen erromatarren garaipenak ekarri zuen latinaren edapena arte. Idazkun gehien utzi dituen hizkuntza paleohispanikoa da, 1500-etik gora. Jesus Javier de Oz filologoa da eta unibertsitateko katedradun. Madrilgo Unibertsitate Konplutensean egiten du lan, greziar filologia eta hizkuntzalaritza indoeuroparra sailean. Idazkun iberikoak ezagutzen hasi zirenean sortu zen eusko-iberismoa. Penintsula osoko hizkuntza primitiboa izaki, inskripzio zahar horiek euskararen laguntzarekin ulertzitezkeela uste izan zuten. Ideia hori batez ere, 18. mendean sendotu zen Euskal Herrian, baina pisu zientifikoa Humboldtek Espainiara egin zuen bisitarekin hartu zuen, zeharo konbentzituta geratu baitzen horretaz. Humboldt bere garaiko hizkuntzalari garrantzitsuena da seguru asko, eta Europa mailako pisua eman zion pentsaera horri, eta hala irauntzuen denbora luzez. 19. mendearen amaieran eta 20. hasieran, Austriako Schuher hizkuntzalariak ere teoria bera defendatu zuen. Ze gertatzen da? Ordura arte inskripzio iberikoak ezin zirela irakurri modu egokian, ezin zirela deszifratu. 20. hamarkadan berriz, Manuel Gómez Moreno jaunak idazkera deszifratu egin zuen, eta orduan ulertzen ez, baina irakurri ahal izaten hasi ginen. Eta konturatu ginen ezinezkoa dela datu batzuk eta besteak uztartzea. Eta apurka, oso poliki, eusko-iberismoaren aurkako jarrera bat sortzen hasi zen. Orain dela 20 urte jada, guztiz nagusi zen jarrera bat. Beste autore batzuen artean, Humboldtek ere babesten zituen teoria eusko-iberikoak egia izatera, idazkun hauek guztiak euskararen bidez itzultzeko modukoak lirateke. Ezinezkoa izan da ordea. Alaba, eusko-iberismoaren bideak jada ez du indarrik bat ere alor akademikoetan. Euskararen eta iberien artean badaude antzekotasunak, baina ez dakigu benetakoa dien. Orduan, gauzak momentuz oso behin-behineko eta oso irristakorra dira iberiera deszifratu arte. Iberiera ulertzen ez dugun bitartean, konparatzeko egiten dugun edozein saio, ez da serioa. Berriro gaude Gernikan, askatasun zuhaitzaren itzalera. Humboldtenetik oso gertu beste oroitarri bat ere bada. Eta gezurra dirudien arren,
1937ko apirilaren 26 hartan, hiri hau bombardatu zuen Kondor Legioaren armada bereko uniformea jantzi zuen gizon bati eskainia da. Itzultzailea zen nazien gudarostean. Izena Gerhard Bahr. Jatorri germanierreko hizkuntzalaria zen, baina Euskal Herrian sortua, Legazpian, antxe egiten baitzuen lan bera eta ingeniariak Aizkorriko mehatzetan. Ederkizekien euskaraz eta euskaltzaindiakoa ere izan zen. 1950 urte ingurura arte ezaguna izan espazen ere, Bahrren lana erabakigarria izan zen Humboldtez geroztik indartuta zebiltzan teoria eusko-iberiarrak bertan beratzeko orduan. Gerhard Bahrren tesiak ekarri zuen pauso berri bat, hain zuzen, hortik aurrera, euskal filologian esparruan, hizkuntzari profesional batzuek ere jarraitzen dutelako ildo horretatik, eta, neurri batean, esatezekogu, ondorio berera irizten direla. Alegia, euskararen eta iberiaren arteko lotura ezin dela frogatu, ez dagoelako datu eta argudio nahikorik, eta beraz, antzekotasun batzuk, itxuraz, erakusten baituzte ere, bi hizkuntza horiek ez diela familia bereko, edo gutxienez gaur egun ezin dugu horrelakori frogatu. Hizkuntza guztien baitan garrantzia handia dauka toponimiak, lekuen izenak. Aldaketa linguistikoen gainetik irauten dute denboran. Sarri, hizkuntzak desagertuta ere, eurak geratzen dira aztarna adierazkor moduan. Ikertzaile zenbaitek, paleolinguistek batez ere, bere biziko garrantzia ematen diote hidronimiari. Hau da, ur multzo eta ibaien izendegiari. Hidronimiari begiratuta agian, Europako hizkuntza zaharrenak nolakoak ziren jakin dezakegu, edo jakitera hurbildu bederen. Bada ikertzaile bat, hidronimia aztertuz, euskara eta antzinako Europa zaharreko hizkuntza loturik zirela dioena. Theo Veneman da bera, Munikeko unibertsitateko ohorezko irakaslea. Es ist also sozusagen die Nullhypothese, Pentsaera funtsezkoena da, Europa glaziazio ostean populatu zuten jendeek erabiltzen zituzten hizkuntzak aidetuta zeudela oraingo euskararekin. Horiei guztiei hizkuntza baskonikoak deitzen diet. Nire teoriak adierazten du hizkuntza familia bat zela eta euskara dela horretatik bizirik dirauen bakarra. Hemen ikusten dugu Isar ibaiaren beso bat. Eta Isar ibaiaren izena azaltzeko modu honena hasierako elementua is hori banatzea da. Elementu hau oso ondo interpreta dezakegu euskararen laguntzarekin. Iz da ur gorputza, hots, ibai, erreka edo talakua esateko hitz zahar bat, gaur egungo euskaran modu horretan ez dagoena. Beste adibide bat gaurko euskararen ur-ura hitza da. Hori aurkitzen dugu aldaketarik gabe urak izenean. Hau da, ur hitza oinarri duten ibaien, kokaguneen eta hirien izen alemanetan. Urag, edota diptongazioarekin, aurag. Eranskin alemana da, ibaia esan naia duena. Ur edo aur zarrak jadanik ulertzen ez zirelako. Auerbach, konta ezinala errekatan aurkitzen dugu, baita izen horretatik ondorioztatutako herri eta hirien izenetan ere. Baina, jakina, hizkuntza indoeuroparrean aditu diren guztiek ez dute berak bezala pentsatzen. Javier de Osek esaterako. Gai deserosoa da niretzat. Theo Veneman germanista modura eta hizkuntzalaritza orokorrean profesional handia da, baina halako batean ez dakit zergatik bideo karretik joan da. Aditu askori gertatu zaio hori. Nire ustez bere teoria guztiz faltsua da eta ez du inolako oinarririk. Toponimo horiek ezin dira inola ere euskararen arbaso izan. Eta gehiago esango dut. Gehienak indo-europarrak dira argi asko. Toponimian elementu isolatuak ez du inoiz ezertarako balio.
Munduko edozein tokitan aurki baitezakezu antzeko zer edo zer. Eta batez ere, kointzidentziarako aukerak oso handiak dira erro monosilabikoekin lan egiten duzunean. Venemanek Europa osoan aurkitzen ditu euskal izenak, ez bakarrik Britaniar uharteetan. Adibidez esaten du, bide, euskalitza, Alemaniako Bitburg eta Bedford izenetan agertzen dela. Eta Ingalaterrako Bedford eta Bideford hitzetan. Eta esaten du toki horien ondoan bideak daudela. Baina ez aldaude bideak munduko toki guztien ondoan. Indian badago Bidar izeneko leku bat, eta Bida izeneko beste bat Nigerian. Biak daude bideen ondoan. Baina horrek ez du esan nahi euskaldunak Indian edo Afrikan egon zirenik. Amazik, esaten diete hiztunek eurek hizkuntza bere-berei. Gaur egunean, 25 milioi inguru hiztun dira Afrikako iparraldean, Marokon batez ere. Itxura batean, hizkuntza hauek ez dute zerikusirik euskararekin. Alabaina, historian zehar izan dira elkarrengana lotu dituzten hizkuntzalariak. Aipagarrienetako bat, Hans Mukarowski hizkuntzalari austriarra izan zen. Besteak beste, honakoa argitaratu zuen 1964ean. Euskarak ahaide ditu familia kamito-semitikoaren bostadarrak. Guztiok dute halaber ahaidetasuna Afrika mendebaleko gainerako hizkuntzekin. Salem Txaker da hizkuntza bere-bereetan jakitun handienetako bat. Parisen da irakasle, ekialdeko zibilizazio eta hizkuntzen institutuan, eta baita ere Aix-en-Provence unibertsitatean, Marseillatik hurbil. Hortxe aurkitu dugu guk Marseillan. Dioenez, ezin da zeharo baieztatu ez ukatu hizkuntza bere-bereen eta euskararen arteko ahaidetasunik. Guztiok dakigu euskara eta berberea hizkuntza bereziak eta apartekoak direla. Mediterraneo mendebaldeko hizkuntza zaharrenak. Euskara, hizkuntza indo-europarrak baino askoz lehenagotik dago hor. Eta berberea, hizkuntza semitikoak eta arabiera iritsi baino askoz lehenagotik. Beraz, egoera berezi horrek eraginda, jendeak pentsatu izan du, euskara eta berberea, geografikoki gertu dauden bi hizkuntza izanik, antzinako kapa linguistiko baten aztarna izan daitezkela. Mendebaldeko Mediterraneotik edatzen zen kapa linguistiko zar baten arrastoa. Ondoren, arabierak eta latinak estali zuten geruza bat alegia. Ideia hori ez da zeharo zozoa. Tesi serioa da, baina hala ere ez da gaurdaino aski ondo frogatua izan. Antonio Tobar izan zen, Espainiako hizkuntzalari ezagun eta errespetatuenetakoa 20. mendean. Tobarrek ikusi zuen, euskaraz gu esaten dela, georgierazko gu bezalaxe. Aita amak esateko gero biek egite dutela guraso eta guari. Hizkuntzen artean ematen diren kointzidentzietako bat baizik ez da, ordea. Antzeko kontu askok, georgiarrek eta euskaldunok 20 zenbatzeko dugun sistemak esaterako, edota gramatika edo tipologiako antzekotasunek lortu dute hizkuntzalari andana bat, Tobar barne, euskara eta Kaukasoko hizkuntzen arteko ahaidetasunaren alde jartzea, bereziki georgierarekiko loturen alde. Gaur ordea, bazterrean utzita dago iritzi hori. Nire iritzia eta aditu gehienena honakoa da. Ez dago teoria hori frogatzen duen datu fidagarririk. Hau da, bi hizkuntza ahaidetuta daudela frogatzeko modua beti egon daiteke, baina ahaidetuta ez daudela frogatzeko modurik ez dago.
Hendaiako abadia gazteluan zebilela elkarrizketatu dugu Lyongo Unibertsitateko irakasle den Denis Krechel. Gaztelu hau, Anton Abadia zientzialari eta esploratzaileak eraiki zuen 19. mendean. Abadia astronomoa gauza asko egin zituen gizon oso jantzia izan zen. Besteak beste, eklipseak ikertu, Nilo ibaiaren sorburua aurkitzeko espediziotan ibili Etiopian, Euskal Lore jokoak antolatu eta Agusti Xaoren kidetzarekin euskararen jatorriaren inguruko ikerketak ere argitaratu zituen. Baina, diogun lez, Denis Krechel Afrika eta Kaukasoko hizkuntzetan aditua denarentzat, euskararekin ez dago ahaidetasunik, naiz eta tartean axaleko kointzidentzia ugari izan. Nire ustez euskara eta kaukasoar hizkuntzak ahaidetzen dituen hipotesia gehien bat eraketa gramatikal jakin batean oinarritzen da, ergatiboan. Euskara da eraketa hori duen Europako hizkuntza bakarra. Nire ustez ikertzaileak horretan oinarritu ziren. Izan ere, euskara eraketa hori duen Europako hizkuntza bakarra da. Egia da eraketa hori kaukasoar hizkuntzetan aurki daitekeela, baina munduko beste hizkuntza askotan ere aurki daiteke. Eren batean gutxi gora bera. Bestetik, komeni da jakitea adituek berezitasun hori aipatu zutenean, bazegoela oso modako teoria bat, zeinaren arabera, eraketa hori giza hizkuntzaren ezaugarri primitiboa baitzen, eta ondorioz, primitibotzat jotzen zen giza hizkuntzaren ezaugarri hori gordetzen zuten hizkuntzak euren artean ahaidetu zituzten. Alice Harrisek ere Massachusettseko Amherst Unibertsitatekoak ez du kontu honetan batere zalantzarik. Nire ustez, baztertu egin behar da, ahaidetasun hori. Gai hau landu duten hizkuntzalarion asko izan da. René Lafon, Louis Michelena, Larry Trask, eta beste askok xehetasun askorekin ikertu dute gai hau. Eta tira, dauden ebidentziak ez dira nahikoa ahaidetasun hori baieztatzeko. Beraz, ez esan behar dut. Ahaidetasun hori ez dela benetakoa. Badakit honek euskaldun asko desengainatuko dituela, eta ziurta diezazuket georgiar asko ere bai, haiei izugarri gustatuko litzaieke ahaidetasun hori edukitzea. Asko izan dira euskararen ahaideak topatu nahian, hizkuntzalariek erabili dituzten metodoak, baina seguru asko azken denboraldian erabilienetakoa, konparaketa masiboaren metodoa izenez ezagutzen dena da, batez ere genetista eta arkeologoen artean. Hala ere, gaur eguneko hizkuntzalariek nahiago dituzte hizkuntzalaritza historikoa edo diakronikoaren berreraikitze metodo ohikoenak. Konparaketa masiboaren metodoa Joseph Greenbergek asmatu zuen hainbat hizkuntza aldi berean konparatu eta beraien artean ahaidetuta ote zeuden ikusteko. Oso axaleko antzekotasunetan oinarritzen da, eta horiek aurkitzen dituenean, hizkuntza guzti horiek ahaidetuta daudela onartzen du. Hizkuntzalari gehienek guztiz baztertzen dugu metodo hori, beste modu asko baitako hizkuntzen arteko antzekotasunak azaltzeko. Horrela ezin da automatikoki onartu arbaso komun baten ondorengoak direnik. Badira beste faktore batzuk, hizkuntza maileguak edo ustekabe hutsak ere bai. Metodo horrek hizkuntzalaritzaren esparrutik kanpo izan du eragina, baina ia hizkuntzalari historiko guztiok errefusatzen dugu aho batez. Antzekoak, baina askoz sakonagoak diren gauzak behar dira. Oso zorrozki kontrolatutako baldintzetan erakutsi behar dute elkarrekikotasun estua. Esaterako, ingelesezko father hitza, latinezko paterrekin konparatzen baduzu, ez duzu hitz horretan FP korrespondentzia bakarrik lortzen, baizik eta beste askotan ere bai. Eta gero, hitz berdinean, ordena berdinean, ingelesezko Z korrespondentzia lortzen duzu, latinezko T-rekin. Hitz bukaeran ingelesezko ere, latineko erekin.
Eta gainera, bokalek ere korrespondentzia bat dute. Beraz, zorrozki kontrolatutako elkarrekiko egokitasuna izan behar da, eta elkarrekikotasun hori dozenaka hitzetan gertatu behar da. Tren baten diseinun, kontutan hartzen den gauzaik garrantzitsunak, lehiaren erosotasune, sisteman segurtasune eta eragarritasune. Denis Reichel irakasleak ere esana du lehenago, zaila baldin bada bi hizkuntzaren arteko ahaidetasuna frogatzea, inolako ahaidetasunik eza frogatzea, ezinezkoa gertatzen zaiola hizkuntza-laritzari. Alaba, mota desberdinetako arrazoiengatik, ezin konta izan dira euskararekin ahaidetu nahi izan diren hizkuntzak. Larry Trask hizkuntzalari amerikarrak zerrenda bat argitaratu zuen. Euskarari loturak ezarri zaizkio besterik ezpada honako hizkuntza hauek guztiekin. Iberiera eta akitaniera zaharrarekin, indoeuroparrarekin, bereziki, latina, zeltera, grekoa, eslabiera zarra eta sanskritoarekin, piktoarekin, Afrika iparaldeko bere-bereekin, Egiptera zaharrarekin, Saharaz beheragoko hizkuntza afrikar askorekin eta sudangoekin, semitikoa, minoikoa, sumeriar eta uralikoarekin, suomierarekin bereziki, burutsaskiarekin, Indiako munda hizkuntzekin, Jeniseiko eta Siberiako beste batzuekin, Txinar tibetarrekin, Inuitarekin, Ipar Ameriketako nadene hizkuntzekin eta batez ere, Kaukasoko ipar eta hegoaldeko hizkuntzekin. Hizkuntzalaritzaren historiari erreparatzen badiogu, argi ikusiko dugu partekatutako ustezko antzekotasun gutxi batzuk aski izan direla euskara eta beste hizkuntza batzuen arteko ahaidetasunari buruzko teoria korapilatsuak eraikitzeko. Denbora alferrik galtzeko baizik ez dute balio izan. Hizkuntzen elkarren arteko antzekotasunak ia munduko edozein hizkuntzen artean aurki daitezke. Argi eduki behar dugu formarekin lotutako antzekotasunak zein nahi hizkuntzatan aurki ditzakegula. Euskaraz eman esaten dena, boli kostako abure hizkuntzan man esaten da. Adibide horiekin esan nahi dudana da koinzidentzia asko alabearrez gertatzen direla munduko edozein bazterretako hizkuntzen artean. Baliokidetasuna benetan interesgarri bilakatzen da erregulartasunak aurkitzeko moduan, askotan gertatzen denean, erregulartasuna ez baita alabearrez sortzen. Bai, agian esan liteke galdutako enbor bateko adar dela euskara, historiaren goroldioak estalirik iritsi zaiguna. San Juan Sua ez da euskaldunon gauza bakarrik, baina gure artean Europako gainerako lekuetan ez bezala, antzinateko hizkuntzan jarraitzen dugu hizketan, duela 2, 3 edo 5.000 urteko hartatik eratorritako honetan. Euskaldunon jatorri ilunak, hipotesi eta iritzi ugaritarako tresna bikain bihurtzen du hizkuntza, Europa zaharra hartako basoetatik iritsi zaigun zuaitz bakan balitz bezala. Genetika da, era honetako ikerketetara sarri etortzen den beste zientzietako bat. Berez, ezin du hizkuntzen arteko ahaidetasunik ez ziurtatu, ez da baieztatu ere, baina teoria genetikoek maiz balio izaten dute giza migrazioen nondik norakoa ulertzeko eta elkarren arteko hurbiltasunak herrien artean izan duen eraginaz jabetzeko. Badakigu esaterako, duela 20.000 urte inguru, gaurko euskaldunon arbasoak bizi zirela kobazula hauetan. Hala ere, ezin jakin,
zein zen ahotan zuten mintzaira. Gaurko gizakiaren garapenean eragin handienetakoa izan duen gertaera azken izotzaldia izango zen, seguru asko. Firm glaziazioa izenaz ezagutzen da eta duela 100.000 urte hasi eta duela 10.000 amaitu zen. Egoera hartan bizi izan zen euskal jendea sakonki izan da aztertua genetikari dagokionean. Izan ere, garaiko gune interesgarri batean egon zen jendea gorderik, babesleku Franko-Kantabriarra deitzen den horren itsasbazterreko lurretan. Pentsatzen da, izotza erretiratu ahala, inguru hauetatik irten zirela ehiztari biltzaileak mendebaleko Europa guztia mendean hartuz. Genetikak loturak ezarri ditu berrikitan euskal jendea eta kontinente Europarreko beste zenbait herritakoen artean. Horixe da behintzat Stephen Oppenheimer idazle eta genetista britainiarrak dioena Britainiarren jatorria izeneko liburuan. Emaitza zehatzak dakartzatek gure gurasoen gandik jasotzen ditugun geneek, amaren gandik jasotzen dugun DNA mitokondrialak eta Y kromosomak alegia. Emaitza horiek, Euskaldunak eta Britaniar uharteetako biztanleak oso antzekoak direla baieztatu dute. Nire lana Y kromosomaren ikerketan oinarritu da, eta ikusi dut fluxu genetikoaren norabidea Euskal Herritik iparralderantz doala. Gaur egungo populazioaren ikerketatik atera ditugun konklusio nagusiak bi dira. Alde batetik, Euskal Herriko propio eta berezkoak diren leinu edo askaziak badirela, oso argi ikusten direnak, eta gero Europan zehar zabalduz joandakoak. Eta beste alde batetik, paralelismo bat dagoela zonalde honetako askazien eta Britainiar uharteetakoen artean. Ziur aski honek esan nahi du, Britainiar uharteetako gaur egungo biztanleak gure zonaldean kokatuta egon zen Franko-Kantabriar babesleku hartakoen ondorengoak direla. Lehenengo nekazariak iritsi aurretik gertatu zen hau guztia. Neolitikoa baino lehenagoko leku aldaketa da. Hortaz, Britaniar uharteetako arbasoen 3 laurdenek euskal jatorria dute. Hori bai, aspaldi iritsi ziren. Agian orain dela 15.500 urte hasiko ziren. Amaitu berriz, ez orain dela 7.500 urte baino lehenago. Oppenheimer Britainiarrak bezala, euskal genetistek ere aztertu egin dituzte glaziazioaz geroztiko migrazioak. Euskal Herriko Unibertsitateko Biomix taldearen helburuetakoa da euskal jendearen garapenaren historia eta gaurko euskal herritarren ondare genetikoaren berezitasunak jakitea. Ikerketa egin dute bertako 500 pertsonaren DNA aztertuz. Irlandar, Britainiar eta Euskaldunon DNAren inguruko aurkikuntzok aipatzeaz gain, genetistek horretarako egon diren arrazoiak ere erakusten dituzte. Baina zer dauka ikustekorik hizkuntzak honetan guztian? Euskal biztanleria oso toki berezian bizi da. Barrera geografiko oso zehatzak ditu. Bailarak daude, eta bailara bakoitzean, modu jarraituan eta oso aspalditik bizi diren jende multzoak ditugu. Baina bada, barrera genetikoan eragina duen beste faktore garrantzitsu bat ere. Eta faktore hori, hizkuntza da. Euskara hizkuntza desberdina denez, komunikazio ona ahalbidetzen du Euskal Herriko biztanleen artean. Eta aldi berean, komunikazio hori zailagoa bihurtzen da beste pertsonekin. Beraz, erliebea eta hizkuntza, horiek dira, barrera genetikoa mugatu duten faktore nagusiak. Jendeak bere hizkuntza bereko jendearekin ezkontzeko ohitura du, eta ezkontza asko gertatzen badira eskualde txiki batean, edo uharte batean,
Biztanleriak profil genetiko berdina eramaten du. Hala ere, ez dago inolako harreman biologikorik geneen eta hizkuntzen artean. Oso informazio desberdinak dira, genek gurasoetatik seme-alabetara vertikalki egiten dute beheranzko bidea. Hizkuntzek berriz, bide hori mende gutxi batzuen zehar egiten dute soilik. Hizkuntzak horizontalki edatzen dira pertsona batetik bestera, eta hizkuntza berriek zaharrak ordezkatzen dituzte. Baliteke euskal geneak daramatzaten pertsonek, jatorrian beste hizkuntza batzuk hitz egin izana. Agian euskal hizkuntza beste tokiren batetik bereganatu zuten, ziurrenik Akitaniatik, eta beste edozein hizkuntza baino denbora gehiagoz gorde zuten. Lingua baskonun, lingua navarrorun, langue basc, lingua basca, lingua basca, lengua basca, lengua basca, Basque language, Baskische Sprache, Baskische Tal, Baskik Spro, Bask Sprok, Baski Jazik, Jelzik Baskiski, Baski Esik, Baskitski Jazik, Basko Shimi, Bask Nielb, Baskiki glosa, Basuku go, Aluga baskia, Urrulimi baski, Enkobe basko, Baskeren lesu, Uzuelelu basko, Ludimi bask, Pachike diu, Usia libask, Euskera, Iskara, Euskeria, euskerie, euskara gure hizkuntza da. Euskal Herriko Unibertsitateko katedradun dira Joakin Gorrotxategi eta Joseba Lakarra irakasleak. Eura biak dira batiz bat, Koldo Mitxelenak zabaldutako bideetan nabarmendu direnak. Lakarrak Antxin euskara zaharra aztertzen eta berreraikitzen diardu. Gorrotxategik ostera, Akitanieraren aztarnak ditu aztergai. Auzotasuna erakusten diguten 500 idazkun inguru, gehienak giza eta jainko izenak. Antroponimo eta teonimoak beraz. Julio Cesarren hitzetan, Akitania zaharrean mintzatzen zen Akitaniera, Garona ibaiak eta Pirineoek zedarritzen zuten lurraldean. Koldo Mitxelenak, Euskal hizkuntzalaritzaren aitapontekoak esan zuen, ezin zitekela serioski egin aurrera, baldin eta espazen aitzin euskara ezagutzen. Gure hizkuntza ez orain, baita lehen ere beko mailan egonda Euskal Herrian bertan, hori da behinta berriro entzuten eta irakurtzen dira. Berru naiz, atik ez ote ziren gauzak bestela gertatzen gurean. Ez baititeke izan azpiko eta morrontzako hizkuntzarik mendez mende iraungo duenik gureak bezala. Latina eta haren eragin itzela iritsi aurreko euskarari buruz ari zen Mitxelena. Kristo baino lehenaoko 5. mendetik gure arora bitartean hitz egiten zen euskara hartaz. Lakarra irakasle eta euskaltzainarena Mitxelenaren lana baino harago doa. Hark, Kristo aurreko lehen mendetarako berreraikitako aitzin euskara osatu eta atzerago eramateko ahaleginean diardu honek. Baina, nola egiten da halako lan bat? Zeintzuk dira hizkuntzalaritzak dituen tresnak entzunezko edo idatzizko batere arrastorik laga ez duen ura berreraikitzeko? Zer egin orduko hizkuntza berpisteko, nola entzun edo irakurri oso aspaldian desagertutako hizkuntza ura? Daude funtsean bi metodo. Batetik nolazbait konparaketaren bitartez egiten direnak, horretarako behar dituzu, beste hizkuntza aide batzuk zeinekin konparatu. Hori ez da noski gure kasua. Bestea izango litzateke dituzun lekukotasunetarik urrutiago joaz. Orduan, edozein lekukotasunek ematen du beti berri lehenagoko garaiena.
Gaur egungoaren bitartez, jakin genezaken bezala, 2 belaunaldi lehenago edo 4 belaunaldi lehenago nola hitz egin zitekeen, hori bera gertatzen da, historia aurreko garai diferentei buruz, erabiliaz lekukotasun historikoak. Zeintzu dira hauek, dialektoek eta testuek ematen dizkigutenak, alde batetik. Eta beste alde batetik, eta gure kasuan oso garrantzitsu izan da, baita ere maileguak. Zuk baldin badakizu euskarak dituela latinetik hartutako hitz asko. Eta hitz horiek berak erromantzetan ematen direla, baina ematen direla oso bilakabide diferenteak, hain justu ere, diferentzia horiek izango dira euskarak nolazpai material berberari jartzen dien plus hori, edo diferentzia hori. Eta pentsatzekoa da hori etzela bakarrik asmatuko maileguentzako. Beraz, antzerako evoluzio izango zutela jatorrizko beste hitz horiek dokumentatu gabe ditugunak. Horrela egin izan da, hein handi batean, eta beti ere, nolazpait horizonte horrekin, esan nahi da, azken 2000 urtetako, 2005 urtetako hizkuntzaren berrereketa. Edozein delarik ere hizkuntza bati ahaidetasunak aurkitzeko saioa, ahalik eta atzeraen egin behar izaten da denboran, inguruan edukitako eta gaur bertan dituen gainerako hizkuntzen eraginak alboan utzi ahal izateko. Horrexi esaten zaio protohizkuntza, linguistikan. Alegia, lehen idazkunak agertu aurretiko hizkuntzaren izaeraren berezitasunak aurkitu eta orduko ura teorikoki bada ere berrera ikitzeari. Gerostikako bilakabidea ezagutzen lagunduko baitigu horrek. Era honetara bakarrik, zenbait protohizkuntza alderatuz ezar daitezke ahaidetasunak, ez beti gainera. Garatuak diren hizkuntzalaritzetan, noski ahaidetasun benetako baten froga garrantzitsuena, froga nik esango nuke bakarra, dela hain zuzen ere berrereketa posible izatea. Eta euskararen kasuan gauza berbera. Lan horretan, baldin balego aukeraren bat, beste aideren bat euskararentzat lortu ahal izateko, ongi. Nik ez dut ikusten hori oso egiantzeko, zeren eta gu baino lehenago ere honetan aritu izan dira 150 urte. Ez baldin bada ikaragarrizko aurrerapenen bat ematen metodoetan, eta batez ere ez baldin badira egiten lekukotasun, ez dakit orain arte ezagutzen ez ditugun hizkuntza eta testuak eta ez baldin badira agertzen, pixkat zail ikusten dut. Baina, printzipioz, hori gertatu edo ez gertatu, berrereketak bere lana jarraitu behar du aurrera. Ez da horren pentsuan egiten, baizik eta berez hizkuntzaren, gure kasuan euskararen, iragana aztertzeko dugun modurik garrantzitsuena delako, ez da. Joseba Lakarrak bezala, Joakin Gorrotxateik ere aitzin euskara du lanerako gai. Arretaz begiratzen die berak, orain arte aurkitu diren Akitanieraren ia 500 lekukoei. Gehienak pertsona izenak dira, eta 200 inguru jainko eta jainkosenak. Guztiak dira, euskara eta gaztelaniaren lehen testutzat hartzen diren Donemiliaga kukulako glosa ospetsuak baino 1000 urte inguru lehenagokoak. Andraskoen artean, oso gaurko edozein euskaldunek ulertuko lukeenak dira esate baterako andere eta andere izenaren deribatuak, anderexo edo anderexe esate baterako, edo ezagutzen dugu beste bat ere neskato deitzen zena. Gizonezkoen artean, aurkitzen dugu esate baterako gizon eta gizonen deribatu batzuk, gizon bon edo gizon ten, edo zenbe eta zenberen deribatuak, zenbeten, zenbexo, eta lakoak. Izen horiek aztertu ondoren, hizkuntza horren zenbait ezaugarri ere atera daitezke. Ezaugarri horiek batzuk geroko euskararekin, ondo ezagutzen dugun euskara historikoarekin batu egin daitezke, beste batzuk pixka bat ilunean gelditzen dira. Ondorio importanteena eta garrantzitsuena horixe da zuzen ere, dela 2000 urte iparraldean orduko antzinako Akitanean euskara dokumentatu egiten dela.
Misterioz betetakoak badira jatorria eta ahaidetasunak, are harrigarriagoa izan daiteke euskarak bizirik jarraitu izanaren kontua. Nola iritsi zaigu desagertu gabe gaurko egunetara? Nola lortu du egitea denboran aurrera? Aldamenetik, ertzetik, ekialdetik, iparraldetik, latinak terrenoa irabazten joan zen, eta azkenien euskera gelitu egin da mendebaldeko ertz horretan. Baina kontua da, eta zergatikan hemen ere etzan ja zeharo desagertu, hori da enigma eta misterioa, beste batzuk, beste gauza bat bilatzen nahi baldin badute ere, nik uste dut, agian misterio handiena da zergatik ez den desagertu euskera azkenengo 2000 urtetan eta batez ere erromatarren garaian. Suerte eukizuela, suerte ikaragarri eukizuela. Txiripa bat izan zela. Hori pentsatzen duenik, aguanta egin zuela mendietan, eta toki apartaduetan nahiko txodo denbora, latina hirietan eta normal egiten zen bitartean, eta alaxen iraun egin zuela imperioa erori zen arte. Eta imperioa erori zenean gauzak zeharo aldatu ziren. Ez zegoen orduan podere zentralik, eta orduan hemengo jendeak, ez dakit, aixea hartu zuten, eta beste gari batzuk etorri ziren, eta hor euskara zelabatu egin zen. Euskaltzaleentzat bezala, zerentzako ere, euskalarientzat noski hori irautea, Mitxelena bere momentuan esan zuen bezala, iaia milagro bata, batez ere, esate baterako Humboldt batek esaten zuelarik duela 100 urte dagoeneko hile izango zela, ezta? Eta, orain dibintzat gutxi edo asko irauten duela ematen du, eta batzuetan aski iraun lezakela ere esperantzarekin. Zuhaitza, ikur eta erro baldin bada euskaldunarentzat, hizkuntza da arima. Esana geratu da, euskara dakiena da euskaldun. Hizkuntza da nortasuna dakarrena, eta bere jatorri eta ahaide ziurrak ez ezagutzeak ezinegona ez, baina jakin nahia eragiten du besterik ezpada. Hizkuntza zurtza da oraingoz, euskara, Europaren bihotzean. Segiko du ordea erakartzen zientzilarien jakin nahia. Bere jatorriaren inguruko teoria berriak piztuko ditu geroan ere. Ahaidetasun ia ezinezkoak denon ahotan dira ibiliko, eta mende luzetako bere biziraupenaz gaitu harrituko. Izan ere, jatorriaren misterioak, biziraupenaren harrigarriak, garaietara egokitzeko erakutsi duen gaitasunak eta indartuz inoiz edo behin hizkuntza normalizatua izateko hartua daukan erabakiak bakana egiten dute euskara. Zalantzagabe, benetako enigma europarra.